Eskerrik asko, Tellería jauna. Zuzenketarik aurkeztu ez duen taldeak ez du hitzik hartuko. Erantzunen txandan EH Bildu taldearen ordezkaria den Lazarobaster jaunak dauka hitza. Bai, zuek denoi entzun da, ulertu daitekeena da, hemen geratzen den aukera bakarra dela orain artean bezala jarraitzea. Eredua bakarra dela eta hori azkenengo ez dakizen bat urtetan Euskal Herrian aplikatu den eredua dela bakarra eta aurrerantzean ere horixe onartzea besterik ez daukagula. Eta naiz eta egunean baserri bat itxi Euskal Herrian, berdin dio, eredua egokia da. Ni gaur etorri naiz ganbera hontara hor kanpokaldean dauden baserritar, arrantzale eta herritar askoren iritzia ekartzera eta ahotsa ekartzera ona. Naiz eta López de Ocariz andereak gure ibilbidea behin eta berriro gutxietsi. Eta modu personalean ere nire iritzia ekartzera etorri naiz eta bai iruditu zait azkenengo urte askotan EAJak lurralde hontan izan duen gobernantzan baita izan duen pisua dela eta gaur zenbait kontu argi adieraztea, beraien politikak nekazaritza inguruan agroindustriara bideratuak izan direla. Eta horretan sakondu duzuela behin eta berriro urtez urte, egunean baserri bat ixten joanagatikan. Corcuera anderearen interbentzioan, ikusi dut hor, zuen osoko zuzenketa aurkeztu zenutenean, ez zitzaidan geratu argi elikadura burujabetzarekin bat egiten zenuten edo ez. Eta gaurko interbentzioarekin ere ez zait guztiz argi geratu. Guk aldarrikatzen dugunarekin ez, baina ez dakit biak kanpesinak aldarrikatzen duenarekin bai, ez dakit zertara datorren desberdintasun hori. Guk bat egiten bai dugu biak kanpesinak elikadura burujabetza ulertzeko duen moduarekin. López de Ocariz anderea, ezinezkoa da zurekin eztabaidatzea, etxetik ekarri duzu prestatuta, nik esan dudana ez duzu entzun ere ezer ere egin, nik esan dut elikadura burujabetza ez dela autarkia bat, eta zuk leporatzen didazu gero autarkia bat dela esaten ari garela, ez dakit zer nola eztabaidatu behar dudan zurekin. Argi daukadana da, 5 axola zaizula munduan 1.000 milioi lagun goseak egotea. Eta horietatik 3tik 2 gainera baserritarrak izatea. Guzti hori berdin zaizu, kanpesino entzuterikan ere ez duzu nahi, baina errealitatea hori da. Eta argi izan, hemen egiten dugunak badaukala lotura zuzena munduko beste leku batzutan gertatzen denarekin. Eta hemen egiten ez dugunak ere bai. Aipatu duzu sanidadeko legedia, nahi dugula ez dakiz zer kompetentzi desleal egitea, López de Ocariz anderea, joan zaitez Frantziara bertara, eta ikusiko duzu nola sanidadeko arautegia oso desberdina den. Oso desberdina. Eta baserritarrak bere ekoizpen volumen
ekoizpen volumenaren arabera, bere salmenta burutzeko kilometro erradioaren arabera, horren baitako eskakizun sanitarioak daudela. Eta haiek ere gu bezain europearrak dira. Eta Tellería jauna, poste naiz elikadura burujabetzaren inguruan aditu bat bihurtu zarela, poste naiz. Nik uste dut elikadura burujabetzaren definizioa guk bere osotasun hortan ulertzen dugu. Legez besteko proposamenean, zioan, normala da 5 orriko zio bat ez jartzea eta ideia konkretu batzutara mugatu beharra izatea, baina guk elikadura burujabetza bere zentzu zabalean ulertzen dugu. Eta denbora bukatzen ari da eta bakarrekan merkatuak erregulatzea hori zer den, horren inguruan aipatu duzu zerbait, eta elikadura burujabetzak adierazten duena da bai ekoizpena eta bai merkatua bera ere erregulatu egin behar dela. Ekoizpena nola erregulatzen da? Hor daude, esne kuotak, Europatikan erregulatuta dago. Naiz eta gaur egungo politika neoliberalek berriro ere urratsa emango duten kapitalismoa indartzera eta kuotak desagertu egingo dira. Eta zentzu horretan, gehien ahalduenak eta ekoizpenerako erreztasun gehien dituen herrialdeak ekoiztuko du esnea, eta Euskal Herria bezala mendiak eta aldapak dituen lurraldea ezin izango du merkatu global hortan inoiz konpetitu. Eta merkatu erregulatzeko sistemak ere badaude. Egon izan dira, Europan bertan zerealen biltegi publiko bat egon izan da. Baina politika neoliberalek hori ere bertan behera edo zapuztu zuten. Eta horren funtzioa oso garrantzitsua zen. Lazarobaster jauna amaitzen jo mesedez. Oraintxe bukatuko, eskerrik asko. Oso garrantzitsua zen. Merkatuan zerealaren prezioak gora egiten zuenean, biltegi publiko hortara zereala erretiratzen zen. Eta merkatuan prezioak besterako egiten zuenean, zereal hori merkatura ateratzen zen. Berez, tresnak eta aukerak badaude. Behar dena da, beste eredu sozioekonomiko baten aldeko apustua egitea. Eta horixe da hemen ikusten ez duguna. Eskerrik asko, Lazarobaster jauna. Euskal Sozialistak taldearen